Euskarazko aurkezleendako ikastaroan dihardute 13 gazte gipuzkoarrek. Urtarrilaren 23an hasi zen ikastaroa maiatzean amaituko da eta tarte honetan, euskarazko aurkezle batek beharrezko dituen tresnak, ahalmenak eta baliabideak ezagutuko dituzte. Euskarazko aurkezle batek beharrezko dituen ezaugarriez hornitu eta kontzienteki, egoki eta eraginkor komunikatzen ikasiko dute. Bereziki kirol eta aisialdi ekitaldietako aurkezleendako edo alor horietan lan egin gura dutenei zuzendutakoa da. Baina jakin badakigu jende aurrean komunikatzeko gaitasunak hartuko dituzten horiek edozein eratako ekitaldiak aurkezteko gai izango direla. Ikastaroak iaz izandako arrakasta ikusita Donostiako Euskararen Udal Patronatuak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bigarren ikastaro bat antolatu dute. Aurkezle euskaldunak prestatzeko nahi horren atzean zer dagoen? Euskarazko aurkezle falta itzela. Aspalditikan somatzen genuen hutsune bat zegoela olako ekitaldietan elebidunak izan ahal izateko edo euskara hutsean egin ahal izateko. Baina askotan baita ere zenbait ekitaldi, kirol ekitaldiak eta antolatzen zituztenak aitzaki bezala jartzen ziguten. Izan ere kosta egiten zaigu euskarazko aurkezleak aurkitzea eta barrez. Badaude aurkezle batzuk oso ezaguna dianak eta horrela, baina horiek ez dira iristen leku guztietara. Hor somatzen genuen hutsune bat zegoela, kirol elkarteek eta aisialdi elkarteek eta askotan ez zutela ezagutzen euskarazko aurkezpena egiteko gai zen jendea. Jente gaztea etorri da, nire ustez oso jente ausarta eta asko ikasteko gogoarekin, izugarrizko motivazio handiko jentea aurkitu egin dut. Batzuk ikasleak dire oraindik, beste batzuk kasetarita eta entzun audiovisualetan sartuta dagoen jentea, eta baita prentza idatzian, baina esan genezake jente asko komunikabide eta kasetaritza ingurukoak eta gazteak. Beraz, ni harrituak gelditu naiz, jenteak nolako ausardia izan duen lehen egunean praktikak egiteko eta zelako gogoa ekarri duen ikasteko. Esaterako, haietako asko profesionaletan daude gaur, Martínez de Irujo eta Oloizorra Bigarrena eta enparagoekin indarra egurtzen. Tartean, igoko dira Gipuzkoako mendirik gogorrenetakoak edo osperik handienetakoak dutenak. Bitartean, egon joan gerturatzen, abestiak aukeratu, eta gero ja abesti aukeratu ostiak, gerturatu geresten atokira, eta etortzen zarete abesti hori abesti. Bai, Mondrauen lanagatiko, beste kontu batik toka izan jakulako urtetik plazara, urtetik kalera ez, aurkezten, bai igual funtz larrei barik, askotan bai improvisetan, eta behin aukere egoela igazor gehatu egitzen pena ezin parte hartu dara izatea, eta aurtengoan lankida eta bisok esan du, guazen horan agar apur bat, oinarri apur bat hartzen duen. Alde batetik kirolzalea naiz, eta orduan kirol emanaldiak aurkeztea tokadakidake etorkizunean, orain arte ez dut olakorik egin, baina gertatu daitekeen ez etorkizunean, iruditu zaite interesgarria zala prestakuntza ikastaro bat egitea. Hitz magikoa prestaketa da, gero prestaketaren ostean praktika da, behale edo observadore ona izatea ere, eta nire helbururik nagusina da autoestima eta konfiantza indartzea. Ezagutu berri dugun Manu Marañon da ikastaroko irakasletariko bat. Bere ardura izango da gorputz mintzairaz, aurkezpenaz, jarreraz, abiaduraz, konfiantzaz, prestaketaz, gidoiaz, eta beste hainbat aspektuz ikasleek jakin beharreko guztia helaraztea. Jaio, egiten da, gehien bat egiten da. Hemen hitz magikoa dira prestakuntza eta lana. Praktikaren bitartez, prestaketaren bitartez, eta entrenamientuaren bitartez infinitura heldu gaitezke. Askotan jentea pentsatzen du berezko zerbait izan behar dela, beti lagungarri da. Baina berezkoa duen norbaitek, baldin badoa toki batetara, ondo prestatu gabe, ondo prestatuta doana egurra emango dio. Beraz, prestakuntzan dago benetako hemen harri filosofala edo benetako sekretua. Danok dakigu komunikatzen, askotan zailtasuna dauzkagu errekurtso horietara heltzeko, eta hori heltzen da errekurtso, teknika, praktika, entrenamientu eta lanaren bitartez. Dudarik gabe.
Esan dugu iaz ere egin zutela ikastaro bera aurten baina, iaz ez bezala, Bilabonako Mintzola ahozkotasunaren zentroan ari dira ikastaroa burutzen. Hori baina ez da iazkoarekin alderatuta ikastaroak duen aldaketa bakarra. Izan ere, esperientzia aitzindariek beti balio izaten dute ondorioak atera eta gauzak hobetzeko. Ikusita lehenengo ikastaroak, 20 ordukin, hainbeste jende erakarri dula, zen dugu, orduan animatuko gea eta ingo dugu bigarren ikastaro bat, eta bigarren ikastaro hau da disentez luzeagoa, bikoitza. Orduan lehengoa 20 ordukoa zen, eta oraingo berriz da 40 ordukoa. Nagusiki eman zaio denbora gehiago ahozkotasuna lantzeko, euskararen doinua eta ondo irakurri testuak eta holako kontu. Eta baita ere ikusi da garrantzitsua dela idazten dian testuak aurkezpen bat antolatzen denean eta aurkezleek idazten dituzten testuak askotan daudela oso oinarrituta irakurtzeko testuetan eta ez hainbeste esateko testuetan edo entzuteko testuetan, ez? Orduan hor zati handi bat, ordutxo batzuk sartu ditugu Julia Marinen bidez, esateko testuak lantzeko. Lehendaiziko gauza pentsatu behar duzuena da, nola lortuko dunik irakurlearen buruan sartzia. Zerekin lotuko dut, nik komunikatu nahi diotena, berak buruan daukan zerekin lotuko dut. Modu asko dago gauzak egiteko, nik esango nuke asko gaztelaniaren pentsatzeko moldera daukagula egituratua eta gero hori alde batetik, eta orduan horrek kalkoak eta igual egitura askora egitzen ditugu gure pentsatzeko moduarekin zerikusi handirik ez dutenak edo hori batetik. Eta bestetik badago lege bat edo euskeraz oso hedatua dagoena, eta da aditza beti bukaeran, esaldiaren bukaeran kokatu behar dela, eta orduan horrekin egiten dugu justu komunikazioaren gunea edo izan behar duena sekulako atzerapenarekin eman, ezta? Eta orduan datu asko irentsi behar izaten ditugu jakin gabe oso ondo nun kokatu informazio hori guztia, ez? Eta nik uste argitasuna erako oztopo handienetako bat hoitxe dela. Gaztelaniak hizkuntzaren doinuan duen eraginaz eta ahozkeraz ere jardungo dira ikastaroan. Alor horretan ere hutsuneak egiten baititugu euskaldunok, baina kontziente ote gara. Ahozkeran euskal doinuaren inguruan arituko gara. Gaur egun ere jardun asko dira hitzei bakarrik, hitzak ahaztu euskera dela, eta musikari bakarrik erreparatzen badiozu ematen du gaztelaniaz kantatuta daudela, ez? Gaztelania oso errotuta daukagu. Orduan, euskal doinua zertan datzan, hori da gaietako bat. Maiatzaren 8an amaituko da ikastaroa eta ordurako ikasleak etorkizunean baliagarri izango zaizkien gaitasunen jabe izango dira. Jendaurrean berba egiten ikasi egiten delako eta jendaurrean egoteko aurretiazko prestaketa bat ezinbestekoa delako. Jendaurrean egoteko aurretik prestaketa egon behar dela. Eta aurretik dagoela lan bat prestatzen, testua, gero jarrera bat, hau da, ez dela agertu eta soltau eta urtetia ondo, ez? Batzutan sorte apur batekin ondo urteleke, baina gehienetan horren atzetik lan badagoela eta apurat horretaz jabetzi edo eta konstentizatie. Hombre, bizioak eta kentzea zaila izaten da, hau da, bakoitzak bere estiloa dauka eta bere estiloa guztiz aldatzea zaila da, baina bestetik pentsatzen dut, oinarri batzuk hartuta, behintzat ikastaro hau emango ez banu baino hobeto egingo nukela.